Galdakaoko Odeiren senitartekoak eta lagunak lau taldetan banatu dira gaztearen 1000tik gora argazki Anberesko auzune guztietan zabaltzeko. Ia 5 hilabete desagertuta daraman Odeiren lagunak, lankideak, osabai zebak eta lengusuak ibili dira hirian zehar. Etorri gara azkenean alba dugu kasu hau argitzea. Da berre honegaz presioa dosartzen dugun apurtzuet. Odeiren amak korok Anberesko amei idatzi dien eskutitza ere banatu dute. Flandrieraz idatzitako gutun unkigarrian, Odeik Anberesen lan egiten zuen enpresako nagusiaren emazteak irakurri du udaletxearen aurrean. Seme-alaba bat desagertzea ama batek jasan dezaken egoerarik krudelena da, dio Odei egiluz aurkitzeko laguntza eskatzen duen eskutitzak. Ibon Uribe Galdakaoko alkatea, hainbat zinegotzi eta Marta Marin Jaurlaritzako ordezkariak Bruselan, hauek lagunduta bilera egin dute gurasoek udaletxean bertako agintariekin, alderdiekin, poliziarekin eta Child Focus erakundearekin. Odei bila elkartekoek bi alkartaratze egingo dituzte gaur arratsaldean Anberesko erdikaldean eta bihar Bruselan beste ekitaldi bat egingo dute Galdakaoko gaztearen desagerpenaren kasua ahaztu ez dadila eskatzeko.